Azteko idazlearen txokoan Josean Agirre hartuko dugu, errezi dituko dugu, Gomen zenberi izena novelaren karitara eta biografiaren atalean, beraren guztoko idazle bat izanen dugu aipagai, Max Frisch. Horra, gure gaurko eskaintza. Tira, gure izen eta doinen lagunartean gelditzera gonbidatzen zaituzten. Astero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Margo ugari paratu dugu jada gure gelan. Literatur zaleek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo irudikatzeko parada bintzat. Gaur margo berri bat ekarri dugu, Gomen zen bere izena. Alaze izena du margoak edo kasurako liburuak. Egileak berriz, Josean Agirre. Liburua ikusi horretik, marraztu dezagun idazlearen sorgaia. Josean Agirre Azpeitian jaio zen 1959an eta Zarautzen iritsi da. Parisen soziologia ikasi zuen eta Leioan berriz kazetaritza. Kazetaria da, berez eta beraz. Kulturako erredaktorea da Gara egunkarian eta hau sortu aurretik urte luzetan indarrez utzi zuten egin egunkariko erredaktorea ere izan zen. Bertsolari aldizkariaren zuzendaria da bestalde. Josean Agirrek kazetaritza du ogibide eta, ogibide edo ofizioa eta literatura berriz afizioa. Ez omen du bere burua idazleitzat jotzen, alabaina guk idazle gisa konbidatu dugu gure artera. Obra labur baten egilea, baina oso obra personala da berea. Narrazio lanak burutu ditu bereziki. Lehen triptikoa, 1986an kaleratutakoa. Gizon bat biluxik, pasilloan barrena, 1991an plazaratutakoa, eta Ebelgeta, 5 urte lehenago, orain 7-8 urte plazaratua. Guk orain gutxi elkar argitaletxearekin plazaratu duen Gomen zenbe izena liburuaren karitara gonbidatu dugu Josean Agirre. Gabon eta ongi etorri. Gabon. Horra, hori bezala gure bidean, eta urak ere bere bidean, literatura izpide, eta esaten dugu gure gaurko gela honetan, hainbat eta hainbat kuadro bilduta dugula, eta horiek berauek osatzen dutela nolabait euskal literaturaren paisaia. Eta, kuadro berri bat ekarri duzu. Baina berean erreparatu baino lehen nuke bat zure gaindik jaso ze impresioa dakazuen euskal literaturaren paisai horri buruz. Nola ikusten duzun? Impresioa jari gara, hola, kuadro ez eta... impresionista da nik egorko. Nik uste dut, azken 5-6 urte hauetan, nik hola gorakada, behar bada gehiago, 6-7 ez dakit, gorakada nik izugarri bat somatzen dut, bai kantidadean eta kalidadean oski, eta gertatzen lan bezala, ia pizkat danetzi daukagula, eta literaturan beste inun baino gehiago, eta pensatzen dut arte guztietan gertatzen dala, daude sensibilidade famili batzuk, multzo batzuk, eta gaur egun, segun bakoitzari zer gustatzen zaion, posible duela merkatuan hori aurkitzea. Novelan bertan, azken urte hontan demagun, ikusten da, Jon Alonsok oindala egun batzuk aurkeztu zuena, gauza badala, Montoiak oindala bilabete aurkeztu zuena beste bat, esan eduten ere beste batera batekoa, esan edutia, daudela modu askotako generoak eta paisaia anitza edo, kolore eta zuzer horren, nola ikusten duzu zure burua hor paisai horren barruan? Ez dakit, hori oso zaila da, esan dut, klasifikatzea novela bat oso zaila da.
Gertatzen da ni neu ere oso konstiente naiz novela hau batzuei asko gustatu zaiela eta beste batzuei batez. Orduan, horrek demostratzen du bakoitza bere autore kutxuna dituela, bere esiketa bat izan duela, literaturan baskatu dala bide batzetatik, eta neu ere bai orduan hor koinzidentzia daudenean irakurleen gustoen eta nire gustoen artean, segituan lortzen da alako batasun batez. Ez dakit, nik laneko lagunen artean bertan, batzuk hasi eta bukatu oso gustora, eta incluso unkituta ikusi ditut, eta beste batzuk, noiz etorrek batek esaten zidan, erosi zuen novela hau, kuña batzuetan, ez dakit, Euskadi Erratian ere entzun zuelako, palako pasarte erotiko eskizito batzuk zituela. Eta esaten zidan, iritsi nauke 50 horrira eta ez dira zera horritzen. Eta bakoitzak, bere guztua dituela. Hori azken emaitza honi dagokionean, eta emaitzak eta literatura alde batera utzita horrengo, literatura, beti literatura izpide, baina bizitzeko modo propio duzula ematen du, ez? Nondik ere. Gero emaitza badatoz, eta batzuk ondo azten duzu, beste batzuk ez ondo, baina zuzeuk zure modo propio, denek izango dute propio bat, baina tira. Nik kasu hontan, bai, elgetarekin ibili nintzen oso kezkatuta artearen inguruan galderak egiten, ez? Nik elgetaren kasuan novelaren azpilan dagoen galdera nagusia da, posible du persona batek musikarekin bakarrik bizitzea, bere kasua, protagonista elgetan, protagonistaren kasua zalako, ez duelako ez etxerik, ez familirik, nolabait soinu txikiarekin bakarrik bizitzan persona baten alako perfil bat edo biografiaren rekreazio bat egin nuelako. Hemen alderantziz gauza beretsua dela uste, askoz ere konplexuagoa da, trama oso nahiko komplikatua eta baina galdetzen dena da literaturarekin bakarrik persona bat aseote daiteken, biziote daiteken, eta hemengo protagonista ere belgeta bezala da gauza guztien gainetik literatura maite duena eta prest dagoena incluso kasu honetan hiltzeko bere sorkuntza hori nolabait babesteko eta segiteko. Nik uste dut gure azken urte hauetan badaukadala horrela literatura bizitzeko modu propio esaten duzu, nik uste dut alako fascinazio bat literatura egitiko edo idazle batzuekiko. Eta hemen ere oso garbi dagoela novela honetan, maitasun horren agertzen ere badala, etengabe agertzen dira 3-4 idazle, eta horiekin bueltakan abil, eta literaturari buruzko galderakin bueltakan. Bai, horiek, geroziago edo ikusiko ditugu, nola nahi ere literaturak gatibatua biziren persona ematen duzu, ezagite, emaitza hor da, eta gero ere, bai, han eta hemen azaldu denagatik, ez? Ola, gatibatuta edo, pasionatuta ere esateko nuen, eta Norbera bere moduan baina hola, ez? Bai, literato arraroekin fascinatuta, bai, edo katibatuta. Gertatzen da bestalde sekulako bildurra dio dela horrekin bakarrik bizitzeari, osea, nik ez nuke soportatuko, segurazki, egun osoa eta urteak etorri, sorkuntzatik bakarrik bizi beharrari. Orduan nire posizioa oso komodoa da, nik ordu batzuk ematen dizkio literaturari, nire bizimodoa daukat aparte, nire soldata daukat, nire lana, eta sortzen ez badut ere, nolabait badaukat, horren ordainetan edo, kazetaritzan nire txapuzak egiteko aukera, ez. Liburu horrela hartuta edo ikusita eta irakurrita dintzat ematen du ez zarela edoki liburu mota batekin azetzen zaren literatur zalea, ez? Impresio hori ondo hartuta daukatzen, hori horra hartuta eta oinarri bat hartuta, soldata bat, ziurtasun bat, gero ere, ez duzu, hildo xume bat urratzearen aldekoa edo tentatua izik eta tira, Bai, nik uste dut simple esan galen erabili duan hitz erabiliko nuke, idazle raro gustatzen zaizkidala. Gertatzen da, neuri egin dizkidaten elkarrizketa zenbait irakurri ditut ondoren, da neure buruare oso raro ikusten dala, eta gero, neuk ez dauka raro zat, nire ustetan nahiko arrunta eta normala, naiz gertatzen da, gustoetan, gauzetan,
agertzen zait izugarri irudi raro hori. Nik uste dut daula pixkat literatura erabiltzean hor bere neurak eta hor bere miseriak eta hor bere zeak konpontzeko edo maitagarriago egiteko. Nik hola bizkairutan atera zaitu hori eta uste dut idea hori balidua dela. Normalean personaje bat egiteko orduan gehiago balio du geure baitan dauzkagun miseria txiki horiek, edo neurak eta problemak eta gaixotasunak, azkenean da gaixotasunak geure barruan dauzkagun alderdi normalak baina edo normalizatuak baina. Eta iristen zera literaturaren bidez, zeure barruko gaitz edo gaixotasun horiek ere maitagarri ikustea ez. Aia gero kutsiko dut hemen paratutan eukan beste galdera bat, geroko jardunean beti ere lotuko dugulakoan galdera. Gabon berriz ere entzule lagun horiek, balitike baten bat azken unean gure ganatu izana, eta jakin dezala Joxean Agirre dugula gurekin, eta eskuartean Gomen zen bere izena, izeneko eleberria. Eta, sartu gaitezen novelaren barruan, eta sartu ala beti ere formari erreparatuz. Formari edo gauzapenean nola pixat eta gogoan jarria. Bere zorrerak, Joseba Jaka betearen laguntzaz, nola hasi. Bere bakarrik mania alde baterakita, bere gorputzera hortan bideratzen, nola gauzatu duzu hau? Nik uste novela guztietan zailena dela trama eta eskeletoa egitea, ez? Nik uste dut, ezakit hori aipatzen dudan, baina turnierrek esaten du gainia, etxe batekin bezala eskeletoa egiten ganean, ondoren pizka dela bere mente jarri eta gauzak egitea, ez? Berak esaten dizula, etxearen eskeletoak esaten dizu, joan eta ekarri ladrillo batzuk, ekarri lehio bat, ez? Novelan ere komplikatuena dana, zer egin nahi duzun edo, trama hori osatzea. Nik banekien gutxi gora bera edo banekien literaturari buruzko gogoeta bat egitea permititzen zidan zea nahi nuela, ez trama bat. Eta gogoratzen nahi, trabenen histori bat zikin gabaino egipo kontatuko, baina hori ere oso idazle raroa da, zien atraka bat, beti diskutuan, beti ninja izen erabili zituen disimulatzeko bere benetako zea. Horrekin ibili nintzen bueltaka, gero gogoratzen nahi baita ere oain karpeta batzuk eta begiratzen ibili naiz eta kasu batekin buruan buelta asko manizkiola zen idazle ingles bat, William Boyce, nahiko famatu izan behar duan, hemen ez dugu gehiago izagutzen, honek idatzi zuen pintore baten biografi falsu bat, eta Nueva Yorko galeria importante baten aurkeztu zuen bere obra eta guzti, pintura, margolan eta guzti. Eta han zeuden Snabel, hemen, momentu hontan pinturan eta artean punta-puntako adian kritikoak, eta jende galeristak eta artista pila bat, eta denak esan zuten izugarri obra honak zidala, eta benetan izugarri impacto handiko zehabat izan zen. Eta periodista da bakarri zegoen kazetari bat Londreskoa, pizka gauza raro ikusi zituen, eta zizan galdezka horra agertzen zian, biografia hortan agertzen zian galeria batzuk ez zutela existitzen, eta editoreari deitu zion, esan zion, barkatzeko, baina asmoa zutela egile handik 8 egunen esateko, eta dana iruzur bazala. Iruzur kasuekin ibili nintzen bueltaka, eta horrela egin nuen topo Roman Garirekin, eta iruzur edo adar jotze mailan egindan gauzarik politenetako badala ere. Izenburua izaten dugu izpide eta askotan izenburua berak irakitzen digu pixka gero barruan datorrena. Gomen zen bere izena, hori bera da nahiko badirakgarria, ez? Uste dut horrek eta gaztiatzen digura pixka nondi nolako da, ez? Bai, badagoelako idazle frantziar honekiko alako omenaldi moduko bat edo, nahiz eta ez bere biografia kontatzen eta ez bere kasua, baizik trama egiteko orduan erabiltzen ditudan ere azken urteetako elementu batzuk. Ekipo honek sortu zuen alako doble bat, doble edo ordezko edo nik uste dut izik jatorrena edo zehatzena golena dala. Sortu zuen monigote bat, ordezko bat, bere aginduetara bere lana egin zezan, eta bere lana egitea zen
bere novelak firmatu, eta kazetariak eta zen ditu, elkarrezketak eta eman, eta hortarako bere lehenguzu batekin hitz egin zuen, eta egin zuen montaje handi bat, eta sortu zuen estilo eta literatura eraba diferente bat. Eraba diferentea da Roman Gariren lana eta Emil Azarrena, ordezkoarena, ez. Orduan hor sortu zean konflikto horiek eta pizkat erabilitu nik nerea egiteko. Baina hemen nik uste dut izenburua datorrela novelaren erdiparean edo emakumeak esaten duelako kapitartean izenik ez da agertzen da topizarioa, agertzen da ikertzailea, agertzen da idazlea, eta danaria profesioak, izenik ez. Are gehiago, ez da kokapenean ere, paisajean ere, ez da Zarautzik agertzen, Donostirik agertzen, ez dago izenik. Eta lehendabiziko izenetako bat hori da, nik uste lehendabiziko izena dela, emakumean esaten duenean, bera da Romen. Zuek bila zabizaten idazlea, bera da. Azalari ere soako bat edo begirada bat botatzen diogu, bueno, hor emakumezko baten silueta hola agertzen da, gustora gelito zara azalarekin. Bueno, ez dakit, editoreak esan zidan nik idearen bat nuen, eta nik nire buruan ikusten nuen idea zen idazle bat aurpegia ezabatuta edo aurpegia tapatuta, edo bueno, gehiagotan ere ikusi dut, horrela kuadroetan eta nire zehazan pizkat izkutatzen den idazlearen irudi bat. Baina, bueno, bestalde badaude pare bat maitasun histori, maitasun histori luze bat badago, bukatutako maitasun histori bat, nik uste dut iruditzen zitzaiela erakargarriagoa edo neska baten gorputza jartzea, orduan, ibilizia neska baten bidea, itxura anek bilatu zuten, eta... Alaxe, bai, bueno, nire honek paratuten euken, irudi honek barruan paratutako hainbat pasarte edo, iradokitzen digula, ez? Izan daiteke bizkat, iradokigarri edo, bai. Foucault, apatzen baituzu horro Foucault, eta Golan Barthez, gero ere azkeneko hori jarreran moduan, beti Gine Kantone, hor bera aurkitu baitzen baitan, eta, bueno, Romen Gariren eta Emil Azarren historia eta hola, baina, bueno, horiek utziko ditugu, asko baitugu, aipatzeko, ez baita eleberri lineala, pasarte batzuk kristikoak, zuzeok ezana, galdera hoxe, zeila ote da novela hau? Bueno, ez dakit, nik neuk idazten ari nintzatean pentsatzen nuen nahiko estiloa da lentoa, estiloa da pizkako da regodeo pizkatekin, giro bat sortzea dijoana, ez ez uste atzera aurrera handikoa danik ere, nahiko lineala dala uste dut, baina, bueno, da pizkat mantsoa. Baina, bueno, gero konturatu nahiz, irakurri duten batzuk izugarrizko maitasunakin hitz egin diatela eta izugarrizko emozioarekin, eta oso erraza baliz bezala, pentsatzen dut, beste batzuk dago zailago izango da, ni neuk bigarren kapituloa iruditu zait ondoren, publikatuta gero eskuetan hartu, eta iruditu zait hor gauden pare bat relato edo pizkat moztu egiten dutela, eta bueno, behar bada irakurleari gomendatu beharko nioke, bigarren azalto egin, hirugarrenetik aurrera segitzea. Bueno, estiloa bilatzen ari den idazle haute zara, oraindik ere egin horretan lehidu. Seguru. Ni oso berandu hasi nintzen, bueno, nik horre ekin nuen, bueno, nik uste denok ez da laulekua kontatzeko, baina 16-17 urterekin, denok izan ditugun duda horiek bizitzari buruz, eta nik idazten nuen, poesia idazten nuen, niretzako bakarri, baina idazten nuen, eta erabaki nuen literatura ez dala garai hartako eskakizunan eri gizarte gezidala bizkatzen, eta ikasi nuen soziologia, pentsatzen nuen soziologia, politika, hor zegoela nire lekua. Eta ni berriro bueltatu nintzen, baina oso berandu, 30 urterekin edo horrela, eta behar bada, oain ari naiz, bizuk esan duzun bezala, heldutasun pikin bat elortzen edo estiloa lortzen. Romen zen bere izena, eta bere gila berriz, Josean Agirre, abentura bat narratzen duzu berean, eta narratzearen abentura izpide daukazu, ez? Horrek egiten du agian ez dakit
zaildu, eleberria behar bada, baina nahiko nuke nik zuzeok lehen gauzatzeari buruz aritu garin bezala, pixkat, barruko trama bat baldin bada ere, hasiera batean baduka alako kutsu beltz bat eta hola, elketa bat badago tartean, baina oso garbi azalduta, alegia, egilea rapatzeko, gero alako zera gilik eundu behar, ez baita ja nobaiteko ekarpenik edo eskaintzen, ez dute intriga alagia. Baina tira, azaldu iguzu pixkat, abentura bat, eta gero ere, jakina, literatura eta narrazioaren bera duzu hor ipamen. Nik beste batzuk idazten duten bezala novela bat gioi batekin idaztiko banu iruditzen zait bi pagina drama, bi pagina komedia, beste bi humorea eta beste bi ez dakizat iruditzen zait izugarri aspergarria izan behar duela. Nik gutxi bera dakit zerren inguruan gogoeta egin nahi dudan, ze trama daukadan eta hortik abiatzen naiz, eta horrek ematen dio aventura itxura asunto honi, ez. Hombre, zuk aipatu dezun novela beltz toke bat daukala hasieran, hombre, hor bazegoen ze aztertua, esan dut, egia da, hiltzailean bertan gelditzen dela, baina zergaitik hilduen zegoen hor misterioa, ez. Gero argitzen da. Nik hasieran plantatuta neukan bizkat kritika literarioak deskubritu behar du autore anonimoa zeingan, eta kasu hontan komisarioak edo novela poliziakoak deskubritu behar du, ez hiltzailea zer dan, oso garbi dagoelako, baina zergaitik hilduen. Orduan, ikusten nuenik olako zera paralelo bat emateko posibilitatea gertatzen da, beti daudelako paralelismoa, novela poliziakoan, bizinta eta odola, eta novela perfecto bat, krimen perfecto bat. Batez ere krimen perfectoari buruz gauza asko dago idatzita eta oso politia dira. Hiltzaileak esan nahi dute krimen perfectoa arte obra bezala konsegitzen dutelako, eta ikusten duen paralelismo horrek joko ondia ematen zidala, baina gero hasi nintzanean zailtasunak ikusten dituen, da, pizkat desbideratu egin zitzaidan novela. Nik uste dut novelak funtzean daukala alako kritika kutsu bat, ez? Literatura, zer da literatura? Literatura ez da komedia, kanpoko promozioa, elkarrizketak, ez da gaur egun literaturaren parte nagusi konsideratzen hori, baizik literatura da eguneroko isiltasunean egiten den alna, eta sorkuntzari buruzko gogoeta pila badago. Azkenean, nik ere konsideratzen dut benetan literatura daukan gauza magikoa eta gauza polit bakarra dala, gurekin eta gure buruarekin egiten dala nisil hori. Lehen aipatu dut zidala propio galdera bat, eta agian orain lortzeko modukoa den galdera da, hau da, zure burua eskutatu nahiko zen dute idazle bat edo pezara, zan dute guztorago sentituko nintzateke, balgatu, hemen egon gabe eleberria pasaratu dela eta berak egiten du bide eta Vale, hori por supuesto, ez daukat inolako dudarik. Gertatzen da, Euskal Herrian ere literatura oso dimensio modestoa dituela, txikila dituela, eta ez dala, esan nahi dut, nik egiten dudan, edo novelan agertzen dan kritika, literatura espektakulo bezala, ez gaur dana da espektakuloa, dana da aurkezpena eta kizarbestea, baina gehiago da literaturari oroar egiten zaion kritika eta ez euskal literaturari, ez dalako literatura normalizatu bat ez. Dana da niri personalki eta supuesto hortan dudari gabe nahiako nuke anonimoa izan eta ez agertu inon. Bueno, literatura bera duzka ipaga izan bezala eta idazle nortasuna eta baita ere euskal idazle nortasuna eta zira batean novela munduko edo zinpatze batean zuzio gaipatu duzun bezala gomen izena azaldu arte izen propiorik ez azaltzen bada izen arrun bat, kantauri dituzena atentzioa, horrekin jako katzen gaitu, baina ez duzu leku izenik hori nagusi da, baina nun dagoen. Baina garatu ala gainera kartzen gaitu Euskal Herrira eta iparraldean gaina kokatzen gaitu, izan zitek bestetuki batean, agian mundu hortatik ere, edo mundu hori bizan duzulako, eta horre baude pasarte batzuk oso urbiak egiten direnak, Donibane Garraziko,
Arranbideren edo Arranbideren Ferminen zera ostaturaino eta Donibanen eta bai, bueno, hori guztia, orduan badauka kokapen bat, horrek zer, zaitasunak ekarri dizkizu, lagundu ere, eta gero ere izenak, ala nola nazioarteko literaturako idazlea, zure kutxuneak edo la, gero hietako bat aipatuko du biografian, edo gero ere azaltzen dira, Bernardo Atxaga, edo Kolitz Agirre, eta aipatu soilez, ez? Bueno, hor gertatzen dena da, claro, protagonista da idazle benetakoa, idazle handi bat, baina, bueno, beste bigarren protagonista bat dagoela maitasun historia horren zea dana, ez? Eramalea dana, eta hori da emakume bat, idazlea dedikatzen den emakume bat, eta da pizkaten nire tamainako idazle bat, eta idazle handi bat, orduan da, idazle bat, ez da izarra egin nahi duena, baina ezin duena, eta en fin, hor da bilena, eta nik pizkat aprobezatzen ditut, neure obsesia izan dian idazleak, bai Joyce, ezin, eta dut, Ezkero, Kundera, eta kizentak, hoiekin jokatzeko, eta neu narratzailea demora guztian Barthez irakurtzen ari den bitartean, neska beti dago hauetako bat irakurtzen. Eta kokapenari buruz, bueno, kokapenani neuk oso garbi erabili dut, agertzen dian kokapen bakarra dira, Donostiko Paseo Berria, eta Zarautz gehien bada Zarautz golf ingurua, eta Malekoia. Bikote honek, bikote protagonistak, bere paseoak egiten ditu, eta gelitzen dira beti itxasuari begira, olatuen kontaduria egiten, eta diskursoari guztia hor zeiten da, baina ez dauka ez da ere kokapenak garrantzi berezitzen. Idazle bakoitzaren ondoan beste idazleak ezinbestekoak dira, ez? Gomen gari behar zituen bereak, eta hola, agertzen da, zuzeu zeureak, batu dituzu, nola ere, zure narrazioan emakumeek bere biziko tokia dute, hola ematen du, eta islatzen duten liluraz egiten duzu, bueno, deskribatzen nahiko zehatza eta hor literatura agertzen da, ez? Bueno, eta, bueno, hori aipaturik, ituten gara pizkat, nebari mauzitza azalera, ez? Eta hori, ekarri nahi nuen izpide, eta zate bat denako, ez bera baino lehenago ez nato nintzen goiz hartan begira egon nintzaion luzaz, eta ez nuen haren aurtegian lehen gupidatu eta babes ematera bultzatzen ninduen ume frazarik aurkitu. Bueno, hori pasarte bat baino ez da, baina horre badauka, bueno, bere zantzua, bere arrazoa usten du novelan barnean. Mendigurenek, Xabier Mendigurenek, editoriak, asmatu zuen horrelako ezke, hoinen ez gogoratzen nola zan, pizka zan, alako zerbait desviazio sexual baten antzeko zerbait zuen, eta zan, kontemplazio devoziozkoa, uste da, emakumekiko kontemplazio devoziozkoa, eta badirudi hori zerbait arraroa dala, eta bueno, nik ez zidan molestatu, nik uste bada voyeurismo estilo bat, ez da, nik uste oso maskulinoa dana, ez dala inolak. Nik uste gizonak badutela emakumeari begiratzeko modu bat oso gizonezkoa dana. Neskaren batek, entrevista batean esan zidan, ez oten nintzen beldur feministak, ez dakizar, eta ez dut uste hori danik, nik uste dut dala begiratzeko modu bat, emakumeak berea dute gugurea, eta horrekin asko jokatzen da. Dator kuña famatu horietan erabili zuten erotismo eskizitoa, da oso tagorre godeo bat, edo asko zinbueltak emateko. Personaia gora bera aipatu duzu, ez dituzula izendatzen, gero garatu ala, bai Monika, dut horrela idatzia dela, gero bezala Sofi, eta bera, bueno, kontalaria ere idazlea da. Nik impresioa izan dut, moztazunean, amara uniko arrea dagoela, ez? Eta zein hurrian ez dilan ote den nahazten, ez? Bai dela kontalaria dena idazle bera begin, eta gero ere batzutan ematen du Sofia bera, Monika, hor badago alako propio, alako joku bat, edo... Propio bintzat, ez. Planteamentua esan, bueno, narratzailea ez da idazlea beti kritikoa. Irakaslea ere, irakaslea. Eta Monika hori da, bueno, hori narratzailearen lehen emaztea edo,
Eta gero benetako Sofia, benetako idazlea, eta problema da, hain idazlea hundila da, sari guztiak irabazi, eta inoiz agertu, jasotzea, izkutuan dagoen idazle hori, eta hor, garbi, esan behar dut, azken kapituluan, arazo hundila izan dituela, hain idazlea hundila izanik, asmatu behar nizkion, bere liburuen trama batzuk. Eta, trama onak behar zuten. Karpeta ditan azaltzen direna, eta hau da. Eta, claro, nik trama onak asmatzeko gai baniz, segurazki idazle hobea izango nintzen, eta hor ikusten da bizkan nire muga edo nire. Horra, beti ere gure sintoniaren lagun, eta, bueno, azken aldi honetan euskal literaturaren paisaian kokatu berri den kuadro berri bati buruz ari gera, eta merezi dudalakoan, eta gure entzulek ere gustura hartuko dutelakoan, liburua bera eskuan hartuta, azkeneko atalontan, narratzearen abentura nola aipatu dugun, abentura bera ere, balako pasatze batzuen arian eta arieran, beste zuku batzuk atera nahiko nizkiogenik, ez? Eta, tira, lehen aipatu dugu anonimatoan babestu hori, ez? Nahiago zenukela, ez? Horrela dio, bueno, kontalariak, ez? Berak berti iguazion idurrari, arrakasta eta izenari, eta nahiago izan zen anonimatuan babestu. Bueno, haien errepikatzen gara, ez? Baina, hori da dudari gabe, gomen bere zen bere izena gagoetako batu, ez? Bueno, izkutatu gai hori nik uste dut artista askorena dala. Nik gogoratzen naiz horrela Bartesen elkarrizketa batean Bartesek kontatzen zuen, eta Bartes da literaturaren historian ziurazki elkarrizketa gehien izan dituen idazletako bat. Baion ez azen bera, ez? Baionakoa gehien. Rogan Bartes edo gehi ama barkatu. Ama. Bai, ez da gutxi, uste hori tonazten ari gala. Esan nahi nuen, Bartesen ama Baionakoa esan bai. Ez Borgesen kasuan, eta zan, nik uste dut hola idazle bat, elkarrizketa pila izan dela. Borgesek esaten zuen elkarrizketa baten, berak ikustezin izateko gogo hori sentitzen zuela, ez? Atxagaren kasua oso garbila da, seguru deseatzen dagoela ikustezin bihurtzeko, edo pasabituela urteak, eta ni pixkat hori, topiko hori edo erabili dut, eta honek ere noski nahi du ikustezina izan, eta izkutatzen. Eta lortzen du izkutatzea, lortzen du doble bat hilez, bere ordezko bat hilda gero. Horren atzean ikustu dagoela alako behar da sorkuntzaren loa edo goraipapen hori, gertatzen da, badio diela hori ere oso ikuspegi romantikoa dela, literaturaren edo sormenaren ikuspegi pixkat romantiko egilea pentsatzea hori bakarri dela importantea eta hori dela. Beste pasarte batean, eta narzisismoa horrela agian idazle hori narzisismoa horrela niri, narzisismo hori ez niri bezik eta hor dagoen eta zera kontalari uste dela kontatzen duela. Narzisismo hori guztian narragarria iruditzen zitzaidan, zerbait gaixoa, egolatrian modu merke bat azken finean, ez? Hori da ere agian idazlei egozten zaien beste artista oro hori da, horrela. Gero, bueno, literaturak, beste pasarte batean, bizitza, galdera izan, bueno, literaturak ordezkatzen ziola bizitza, benetan sentitzeak edo bizitzea beldur ematen ziola ziurrenik. Literatura bizitza ordezka dezake? Bai, neurri baten bai, hombre, esan diteke bai, eta demostratu diteke ez ere, nik uste dut kasu batzutan ordezkatzen duela. Edo idazle batzuk neurri baten edo bizi dirala eta bizi dirala kontatzeko hori egilea da. Eta beste batzu berriz, bizitakoa ezin dute inoiz kontaktu, esan edate asmatua bakarrik kontatzen dute, hor kasuistika oso komplikatu da. Aipatu guren komisario persona ibat dagoela, eta protagonista honek hola esaten dio, hau da irakaslea legia, kontalaria. Azken batean sortzaileak, esaten dio komisariari, edomenaren mugan mugitzen dira. Sormenak gure baitako eremu ezkutu eta inkostientenetan botatzen ditu sustraiak. Horra saltzen da pixka talde patologiko hori edo... Bueno, ez da patologiko bakarrik, horre, etengabe agertzen dena da sormenak, sustraiak gure baitako lekurik ezkutuenetan dituela. Eta nola bait, oso, bueno, nik gariri buruz
dozena liburu leku ditut, eta hor galdetzen dutena da nola da posible idazle frantziar honek hain estilo diferentea doantzea. Eta badirudi, Roman Gari bezala firmatzen zuenean, ere barruko kapa batzuetako zeak kontatzen zituela, eta Emil Ajar bezala beste gure baitan persona bat baino gehiago bizitu dela esan nahi da. Eta askotan ez dara dualidadea, baizik dala barruan dakagun aurriztasuna. Horla aurrera goazela eta beti bezala zilegidekit ez baita gero errez hartzea behar aria baina beste momentu batean hola dio pasatze batek ez. Zuek uste duzu adimenaren argiarekin uler daitekela artea eta sortzaileak sentimenduen indarrean bakarrik sinisten duela. Hori baino gehiago behar da, baitan. Bueno, askotan definitzen da artea, sentimentuen erlikzio, eta zan edut metafora dira, baina nik uste dute hortik urbilagoa dela arrazoizko ikuspegitik gaina. Ea novela batez merezi alzuen galdetu nion behin, horren beste neke eta burua uste mundua novela honez beteta zegoela, baina ez ginela horregatik askoz ere zorion txuago, erantzi nion. Hortik ateratzen egin novelatik eta zurik horrela galdetzen dizut, ez? Uste dut Etiopian, pasarte batean, atxarrak idazitakoan poesiari buruz egiten du eta, horretan mistifikatzen du hori den, azken finean poeta violin, buruzari nahi, baina kasuntan ere, alegia, ez dela horren beste neske eta buru ozten novelak, zure kasuan, nik gogoratzen ez zerbitzaileak ere galderari askotan egiten duela. Merezi du mundua novela honez beteta dago eta merezi du guk hainbeste neke hartzea eta berak erantzuten du, novela batzuk, idazle batzuk handia dira, baina, hirugarren dibisiokoak ere behar dute eta bigarrengoak ere, bai, ez? Lehen izan dut izpide, esan baitu nik amara hon izugarri agian, nire mugatan, baina bera, beste pasarte batean egola gio, ez, kontalaria, ikusten bera dela beti ere. Bertan da dena simulazioa, ez honeta baizik, eta, hor, esaten baitu lehenago, ez. Personaia guztiak trasuntuak, ustezkoak edo iruzurgilea diren novela bat bukatzen egin nahi. Bertan dena da simulazioa, itxurakeria, bikoizketa eta mozorroa, dena da erratorria, ordezkoa. Irakurlea etenga dena hasten zeratu nahi, eta nik horregatik momentu hortan horren bidea eta gure gileak harrapatutan aukari horretan zegoen pixate amara horretan ibiltzearen ezio. Horre pixat kontatzen da, zer izan ditekeen novela estremo bat, non iruzurra da. Eta, ni ere saiatu nahi pixkat mareatzen irakurlea, baina ez. Zuek errealitatea aztertu nahi duzu eta gertatu argitu. Novela gileak aldiz existentzia harakatu nahi dit eta gertatu ez dena aztertu, esan nion. Hau da kunderaren ideia bat, ez. Hori ere badaukazu izpide eta zurazkide ideia horren aldeko izango zera, ez. Tira, ez. Aztertu eta gertatu argitu baino existentzia, la pixka edo, existenzialismoa horretan. Nik uste literaturak baduela bi alderdi ditu, ez? Gazte bat entzateko, gero ere bai, dala bizitzaren antizipazioa gertatu estanaren nolabait prestakuntza edo bizi ez duzunaren rekonstruzio hori badaukala. Baita ere, iraganaren oroitzea edo iragana berritzea ere, nik uste dut bi alderdi dira. Niri, idaztea gustatu izan zait beti. Ari gara beti konzentriko gipuntu berbera den inguruan berba, ez idazle izatea, ez? Horrek laburtzen duela bizkate novela. Hori da. Idazle ofizioak definitifikatze aldera idatzitako novela bat zen, baina bi alderdi makut zituen. Orduan, ez egite, hor badago nola baiteko ere definitifikatze bat nahia edo idazle ofizio. Hor gertatzen da, uste azken kapituluan gaudela eta idazaren trama baten inguruan da. Eta, bukatu aldera ez dakit hau nire honek ateratzen dudan, eta hainbeste horri alderatzen eta hola, erlijioare izpide, literatura sentimenduen erlijio gisa bizi zuen, jarreki esango nuke erlijio horren fanatikoa zen, bere itxura bizimodua eta poseetan idazle bat izatera bizi zen, baina inoiz ezer idatzi gabe, ez? Hori da bestea, golenen egoera, eta hortan ere zoratu egiten da persona hori, ez? Eta benetan idazle askoren egoera da, eta benetan oso gogorra,
beti zaude idazteko puntuan edo sortzeko puntuan, baina inoiz sortu gabe, eta... Eta azkenekoa, laburan ari baigera, baina uste dut, ez dakit nondik hola hartuan, ondo hartu baldin badut, baina funtsezko ez da obra, kontzientzia literarioa baizik, askotan idazleekin egoterakoan, eta egiterakoan, bueno, funtsezkoa ez da idazle horren bizitza eta bere gora bera baizik eta bere obra, ez? Hemen aratago edo horrela ez da ja bakarrik obra baizik eta kontzientzia literarioa. Behar da kontzientzia literario bat edo? Bueno, hori ere beste estremo bada. Oain esate baterako arte plastikoetan oso modan dago, esatea artistak ez duela obrarik behar, arteari buruzko diskursoa, baizik. Bueno, da, Oteizaren pizkate azken diskursoa, ez? Eskultura usten du, eta dedikatzen da eskulturari buruzko diskurso bat montatzea. Nik uste dut diskursoarekin bakarrik ez dagoela literaturan emaitza bat ere behar dela. Bueno, gure lehen parte honen bukaera iritsi gara, eta gure gaur lagunteli dugun Txema Uzmendiaren ondoan, eta aurkeztu dezagun lehen kantua. Zer ekarri diguzu? Buruz ari gara, diskoak alde baten utzi ditugu, baina okerrez banaiz, Mikel Lagoak... Bueno, literatura zari geranez, Sarri Naindiaren hitzekin Mikelek egin dago kanta bat. Bere amaz edo ari den kanta bat. Hori da, gerrazan Mikel Zale amorratua nahi, Sarri Naindia amorratua, Sarri Naindia Zale amorratua, uste dut bilak ustartuta, benetan kanta zuzarrekia da. Mas Riz Zurizen jaiozen 1911an, eta bertan zendu zen 1911an, 80 urterekin nintzen beraz. Alemanera idatzi zuen idazle suitzarra zen, edo izan zen, beraz. 20. mendeko idazle handienetako bat bezala etarria edo konsideratu izan da, baita bere herrialdeko egile moderno ospetsuena bezala ekarria ere. Arkitektura ikasi zuen, eta lanbide horretan jardun zuen bere bizitzaren urte luzetan edo urte askoan. Gaztetan, kazetari gisa aritu zen, nola ere. Arkitekto gisa ari zelarik, une batez bere lanbide edo ofizia utzi eta bere bizitza idazteari ematea erabaki zuen. Jarrakasta handiz, ekin ere. Bertolt Brechten eragin izan zuen eta existenzialismoa izan zuen izpide. Antzerkigile edo dramaturgo bezala lan oparoa burutu zuen. Txinako Harresia, Orlan Kondea, Andorra, Zu Emaileak, Don Juan edo geometriarekiko maitatzen alira, bere obra edo antzerki lan esanguratzenak. Hala baina, eleberri gisa da batez ere izan da laudatua eta laudatua izaten segitzen du Max Frischek. Egungo gizon eta emakumearen alienazioa zertzen duten eleberriek oso obra estimatua, biziki estimatua osatu dute. Ona bere liburu edo novela hauetako batzuk, Ni ez naiz Stiller, Homo Faber, Demagun ganten behin naizela, Montauk, Bizarrubrin, horra bere emaitza paregade batez. Ara eta ona bere bizitzari buruzko gauzari aurkitzen sari jasoko zuen, ziurazki bai, nire honek ez dut aurkitu ere, baina hori askotan presa beharrean gertatzen gauza. Nola nahi ere, Max Frisch eta edonor, eta hori ekarri dugu izpide Josean Agirre, zergaitik edo. Izpide edo... Bai. Neri gertatu zait, beti, gertatu izan zait, oain gutxiago, baina idazle kutxun batekin maite nintzen aizenean izugarri gogor ematen didala, eta nik esate baterako joizekin pasan dituen hilabeteak, urteak ez esateko, igual urte eta piko besterik ez nuen etzen, eta egunero. Eta gauza bera gertatu zait beste batzuekin, eta nik uste dut horrela azken ere maitasun fuertea mazurik izan dela. Eta inkluso hil ere izan, nire ama izan egun berian gogoratzen naiz gu hilezarako prestatzen ari nintzala egunkaritik zabalak deitu zidala esateko hori,
Master Childek, eta idatziko gau artikulu bat, ezagututa bazekilako nire mirespen hori, esan nion, kasualidadez atzo amailuan, eta ezin didak, edo hiletara jundarriak, eta bestela posite egingo nian. Fiskan eretako izan zen, umezurtz, egun berian, umezurtz, gelditzea, eta izan da, ez bakarrik fascinazio, ezik neurri baten alako adolescenteak ere izan duten mentekotasun hori, eta gainetik kendu ezin, eta mundua ikustea pixkat bere begietatik gehiagizko gauza bat. Geroztik saiatu naiz gutxi irakurtzen, gainetik ahazten eta borratzen. Bueno, norberak, hau da, idazle gonbidatu bakoitzak ekartzen duzle bat, haien momentu horretan, da hori, batuziokoan izan bezala, bizizan dituzun momentu batzuk, eta azken aldean, edo aspaldi edo horrela, baina ekarri izan duzu hori, ez da gero bere guztizkoa, eta bat bakarra ez baitago mundu honetan, eta alaxe. Dena den, nik aipatu dut, demagun gaten behin naizela, digamos que me llamo Ganten behin, hori ikarri diguzu, gaztelaniaz, izenak egin bezala, eta beti ere ematen dugu, pixkat ere, idazle biografiatu horren lerro batzuk ematen ditugu daztatzera, ez? Eta beti ere, gonbidatu garen, hau txea. Jarriko dugu, sintonian eta laburrean. Pasarte bat. Bai. Bueno, hemen el protagonista, digamos que me llamo Ganten Beinen protagonista, ezagutu du bere historiaren protagonista izango den emakumea, berarekin gaua pasadu eta goizean etxetik atera, taberna batera sartu eta horko lerro batzuk irakurriko ditut, liburu guztia geniala baldin bada, partea bere oso nabalako. A la mañana siguiente, cuando volvía a encontrarse en la calle y en el mundo, más temprano que de costumbre, eran las 7 de la mañana cuando él, un señor con oscuro traje de etiqueta, bajaba por la calle extraña, como otros que se dirigían a su trabajo cotidiano, preocupado en que su porte no llamara la atención, y cuando en un bar, rodeado de obreros que sorbían sus cafés, se tomó también un café y compró cigarrillos, porque se los habían fumado todos por la noche, sabía, una noche con una mujer que desaparecerá en aquella cifra singular que nunca se nombra, ni letré. Lo sabía y comía panecillos, sin contarlos, y pidió un segundo café. Creía que el asunto estaba terminado. Deseaba creerlo. Aunque las botellas ocultasen su cara pálida, tenía la impresión de que todos se lo notaban. Esto le desconcertaba, tanto como el sol del exterior, como el espejo detrás de las botellas, como el tráfico de la ciudad extraña, como el hecho de que fuese martes, tal y cual fecha, y no sabía por qué le desconcertaba. En ese bar no le conocía a nadie. Bueno, jarraituko nuke, baina utziko dugu. Vamos a ir. Bueno, eta funditu dugu gure laguntzaileak Txema Osmendik orain Joseanek aurkeztuko digun bigarren kantua, zer entzunen dugu edo entzutela bidara. Agurtu aldera. Bueno. Nire idazle kutxunen artean nola pesoa dagoen, eta datorren astean asmoa daukagu autokaravana batekin Portugali buelta oso bat emateko, 15 eguneko itzuli bat egiteko, eta pensatu dut Dulce Pontesen kanta bat ekartzea. Gertatzen da, kasu honetan kantatzen duela iparraldeko kantu bat Maitian untzira. Eta konbentzituta nago badagoela iparraldeko kanta asko daukaten alako lirika eta drama nahazteko modu edo sangrina edo Portugalgo saudade eta zearen artean badagoela alako komuntasun bat frogatzen du kantu izugarri ederrenek. Oso lotu duzu kantua, lehengo irakurketa, ia presaka gabiltza, baina estimatuta dago Josean, gurekin geldi izanagatik, eta, segi dago da.